Galdu zitzaidan Toy Theaters deitzen zen liburu bat, tipo ingeles batek kolekzionatzen zituen horrelako 19. mendeko antzerki txikiak, artoizkoak, jostailuak zirenak, eta ez nekien zer egingo nuen berarekin, baina egun batean hasi nintzen horrela pintatzen eta mosketak egiten, pintzela den mosketak egiten, eta batean fondo estampatu baten gainean aurrean jartzen dituen, eta horrek eman zidan ideia horrelako espazio txikiak eraikitzeko. Espazio txiki horietan hasiera batean oso austeroak ziren, oso simpleak, eta pizkanaka eraman nituen jostailu horietara, eta egin nuen horrelako serie bat jostailu bezala, non pintura protagonista zen. Nik buruan neukan El cielo puede esperar. Berez hori eskolasen kontu hori zen horrelako esboto antzeko serie bat egitea, bizitzari eskerrak emateko gertatutako gauza txarrak eta honengatik, zoriei lan horren inguruan lan bat egiteko, eta orduan proposa iruditu zitzaidan Heaven Can Wait izenburua. Eta bakoitzak, ez dakit, ordenagailuarekin lan egiten dut, baina asko gustatzen zait paperekin ibiltzea eta kolasak egitea eta mostea eta itxastea, Ziaren zoriari buruz hitz egin nahi nuen eta sorpresari buruz, horregaitik ere zirkoaren gaia. Berez erabiltzen dudan materiala, alde batetik dago zirkoaren inguruko imaginarioa, eta bestetik ere beldurrezko komikiak eta horren inguruko zera, Bi urteetan egon nintzelako antzerkien kontu horrekin eta ikerketa oso kontzeptualarekin eta naskatu nintzen eta hasi nintzen pintatzen berriro. Orduan ez neukan gairik pintatzeko eta erabaki nuen pinturan markatzea. Zerbait izateko aukera daukan orbaina edo mantza, baina oraindik ezer ez dena edo bai, edo dena, Normalan tailerrean zaudenean bakarrik zaude, eta guztiok musika jartzen dugu. Garai horretan, talde horrekin obsesionatu nintzen, eta askotan ematen diozu, eta berriro, abesti bat jartzen duzu, eta berriro, eta bueno, batean batu egin ziren, gaia eta markoaren edo ornamentazio horren gaia batu egin zen sonoritate horrekin oso errepikatzen dena eta ez dakit. Eske gaur egun hori pintorea izatea, pintorea nintzen edo bai batzutan naiz. Beti pinturari buruzko gogoetak egiten ditut naiz eta ez pintatu, naiz eta 3 dimentsioetan lan egin edo argazkiarekin lan egin, beti pinturari buruz hitz egiten dut, baina agian ez dut pintatzen. Baina egia da, pintatzen ez dudanean beti sentitzen dudala beharra zerbait egiteko, zikintzeko edo horrelako lanetan ibiltzeko. Orduan, bai, pintorea naiz, agian bai.
Horretan gustatuko litzaidake pintatzea. Bai, ez dakit zergaitik, agian ez dauka zer ikusirik. Baina bai, Kretan.